Bueno, batzuetan politxa beste batzuetan, ezain politxa, batzuetan askagarria beste batzuetan ikusteko bezalako da. Guarreria bat. Txarrikeri bat da, bai. Ez ari gustatzen, Bueno, gustatzen jakonari, ero kosten berten dabe nahi, bien, baina hori publikamente telebistan da hori umientzako eta ez da hori gauzona inontzako nire ustez. Pornoa? Gustatzen zaien entzat, ondo. Neri ez zai gehiagi gustatzen. Ez dut ikusten. Pornoa? Txarrik ez jagotala. Hori jente gaztintzako bine, jente zarragia. Gote mazara laguna hasta barra batzukotako ondo. Pornoa, ondo da, danatik egon bida, Bueno, deko tetxien kanal satelite edori, da dauz hori kanaleak porno eta hori, da batzutan eitzen dute zapin, baina, bueno, ez dut geratzen begiratzen asko. Pornoa, segun ze momentutan, bueno, gauza bat, ez? Da segun ze porno, bai. Porno batzuk dauz oso niri bilatazena gustatzen beste batzuk, bai. Historia, sentimentuak eta tartean daudenean, ondo.